Tona 8, Nil. Esango ginuke, Nilek topatu daula 3. disko honekin bere soinuaren etxea. Bueno. Ez dakit, enegu esango imuz topau dauenik soinua Nilek beria, nik uste aldatzen fango dela, sasoian arabera, urtetik urtera. Zein da Nil taldearen katxea? Genek eguna galetu bizabela. Ikusitza basarretzu dena, entzuna preparatu alkotzen. Claro. Bello esango zedunik. Honeon. Ez que gaztuen jatzen ez da baki dagoena. Esaidazu zer litzaken laua napat. Esaidazu nola moz lezaken kotoizkoa opat. Itotako arnaz bat belusa itzetan distantzia gogoa isiltasuna beti lehiak erauzita lesio bat eskatu dut ezin dudana esan biluztu distantzia Sona, musika maite dugun ondako.
Zelan gaz, azteko eta bin, zela gaz. Ose, osasunez euneko unien ez da zara. Bueno, baina ondo, gogotxu. bai, posik. Hemen egotiarren. Bai, Gonbidatiarren, claro. Bai, ez da. Entzun jutenean, zonako gonbidapena, bueno, posik hartu dozu, ez da, gonbidapena. Bai, bueno, basaukogun lotuta, espalditik, bueno, goguekin basaukogun. Hona etorteko eta hori nahi gauen lehengo disko atara, pizkate horrekin pizkat arnastu eta ondo sakabanatu bierdan leku guztixetatik eta hemen geldi aldi xaitzeko dizietan. Ederto, urte eta erdiko atxeden aldixen ostien, 3. disko berri batekin, eta talekide berrixekin dator Nil, aro berri bat, peio, oza, bai, ez da? Bai, hori da, Oendala urte bete inguru kontaktatu zauen irekin, bi taldekidek erabaki zauen Beñatek eta Liak taldiesti erabaki zauen, eta topa zauen beste saxofoi jole bat eta gitarra jole bat. Eta hori, gitarria antza desan sustienean, nik ilusio handi sartu nauen, ze lehenautik beharritzen nauen talde bat esan, eta danak esaunak, lagunak, urbilekuak, eta miresten nauen talde bat, eta ilusio handi txintzuten eta lehen momentutik baitzen motzien. Eta irenena, lehenautik harreman egin da zauen, ze Lia Erasmusin egon zan tabe, ireneko berriru zauen bere partia, ordu ben lotura hori egin da zauen, eta irenei esan sotzien nien taldien sartzeko berako aurrera. Ados, zuzen ikusi zaituzte egunok, ikusi dugu oso aldaketa ez dakit naturala danitza edo oso ondo batu diela. Ez da aldaketa oso modu naturalien injala edo? Bai, eta gainera nik uste hori, hortan zentrau garela bereziki, Beñatik eta Liak esan zauienean itxibi zauiela, zan ginen, ja duko goa besti pilo bat inja, oin izten dozue, baina, zelan gestionetan dugu hau, ez? Ze, karo, eurak egon ziren kompozizio prozesuen bebai, eta orduen, izen zan dana batera poliki-poliki, baina transizio oso politxe, joan gitzen dana batera estudixora abestixek grabetan. Danok, ez? Sartzen zinak eta urtuten zirenak. Hori, eta nik uste horrek lagundu dauela asko gauzak naturalizetan, ez dakit, gauza, isa jentea ez da enterau. Nik uste, eurak bai, obviamente, baina kanporutza begira gauza oso natural bat izen da. Aldaketa hori isa oso politxe izen dala, zer grabetan fangitzen nien tabe danok batera egin gauen, kantu bat komposatzerako ikasterako orduen tabe batera egotiak asko lagundu duzku nik uste dut, irene eta niri ikasteko denborieko idobelako Beñatalian gandik, eta hori, eta hanok batera garrabetia oso, izan ziren boste, espektakularrak. Bai. Horrek grabazio eguna bakit, Tarragona, La Casa Muradan estudizioan grabatu zinetela, eta hor, aipatzen dozu irakurri dotelako, Sara Usuetako galderia, bostegun atrapauta egon zariela berta, eta amets bat izen dela, ez da? Amets bat izen zen, eta zer da esan gure dago, atrapauta egotiak. Ez que nik uste guk oso klaro zaukegula, gure eginula, egon bigitzen gauza hori itxenta, ez gauen gure, igual, kanpoko estimuluek eta guri nahaztia, ez? Eta egize da, hemengoko estuixo batera baldin bazoi esela, askotan konbentau dugu, rollo, tanok euki geike gauzak, etxoen joan bina, zein biot ez dakiz zer, eta lasai ointxo bueltauko nazela, ez? Eta Casa Muradan egon gitzen. Ero hemen grabetan mozu hori, gero grabeta dozu, baina gabien berriro etxera soiez, ero lana daukozeta igual atzaldien soiez grabetan, baina izan hori hartu genituen bostegun, eta izan bostegun hortara bakarrik, ez euken ez ebe geixo beste harturaik eta ez geuken, interneta justo eltezan etxera, así que... Gaina, Casa Muradak gauez grabetia be albidetzen guzkun. Orduen, diskoko azkeneko kanta grauzan, igual gaueko 10-etan, 11-etan. Ados. Eta heldu zineten ja ara, Casa Muradara, ukarrez banabil irakurrioten ezpe bai, egon zineten Elizondon be egonaldi bat inzinuten. Zertarako, zeitzen helburua? Orduen peio eta iren etzeu zen, ondikon. Horre gingo zen beste bari kantak sortzen, eta bai egize da, batzutan, guk gure lanak dauko, eta musikia bada gauza bat gure lanetatik kanpo itxan dagoena ez, eta nik uste sartu gitzela momentu baten, rutina baten, ez oiela, ez aurrera eta atzera, eta altzen gitzen astelenetan lanetik ensaiora, eta esaten gino, eski hemen ez dauz ideiak, porque gatoz bakoitza bere mierdekin laneko gauzekin, eta esan gino, guazen asteburu bat, egotera bebai, hortara, estimulorik gabe, mendixen, ondo, osea, danan berriro behatrapauta. Ados. Orduen, Casa Muradan eltezara ulertzen dut nahiko diskua izango litzakeen nahiko zehaztuta, edoan eukizinuten komposatzeko aukeraik, zelan funtzionan zinuten antxeaztu dixuen? Ez, berta oso gauzak argi,
ondo preparauta, ensaiauta, eta fangitzen, ze hori, genek isen denborean sobran bezgauela eukiko, eta, karo, kasuren baten ez bagauen bukatuko kantuan agrabetan berriro arafatia jaleo bat izango zan bukatzen, eta orduen bai fangitzen ja bastante al grano. Zaukogun oso antolatuta, eta nik uste edanok batera grabetia bai, inguskula demora murriztia, obviamente, ez dauketzu zetan grabau bier gauzak banan, eta hor mobidia da, bizarela oso ikasitza, gauzak oso maskauta, eta naturalizauta, ja puntu baten, ja natural urtete jatzuna, ez? Eta lan egonda aurretik, ara heldu baino lehen hau, izen nahiko intensua. Etxerako lanak ondo ina orduen, oso ondo. Hirugarren disko hau komposizio aldetik, izan dozu zara lehen, aurreko taldekidiek ja sortutako abestixak diela, modus operandi igual eukidozu aurreko bi diskuak sortzerako orduan, zela sortzen dau, nilek. Nik uste danetik egon dala apur bat, bai izango nagoen izen dala diferentien indouen aldixa, azkenien, euselako gauza batzuk igual lokalien sortuta zeusenak ja, eta hortik tiratu gauen, baina bereziki joen gitzen nien iztarbeiera ara Elizondora, han sortu genitxun gauza asko, eta han emutzotzegun forma gauza askori askostienak sartu diskuen. Orduen, nik uste bai izan dela kolektibo haua esango nauen orokorrien. Askoz bai diferentia, beste sensazio bat izan da. Nik daukot goguek bai, hastia ja martxa berrixakin, eta, nik uste bai, ez aurrekoan izaten ginen, ez? Bai, ez da komposizioan bezartzeko, zeuek, ados. Etxea, izenburu, zegatik? Nik uste komentatu dugun danagatik, ez? Egon ginen komposatzenan bordatxo hortan, egon gare konbibiruten kasamuradan dano batera, ez dakit, bai izen da konbibentzia oso potente bat eta konstante bat esango nagoen, eta momentu oso klabietan, ez, orduen. Goxotasun hori ekarri nahi izen dugu, bai diseinora, bai abestixetara, bai diskuan izenera, eta bai nahi dugu jentia gure goxotasun horren barruan sartu gure etxien, orduen, hori da, gutxi gora bera. Sonan, soinuari garantzia berezizia muten dotzau, esango ginuke nilek topatu daula hirugarren disko honekin bere soinuaren etxea. Ez dakit. Ni sartu garen dut, ondikan ez dakit finazatarri birten baita esatera, baina lata bestot uste. Nik uste dut, ari izpotoluak diela, eta norberan soinu topeti ez tala, hain simplero, hain askartu betan dan zerbait. Eta igual, eske topetia ez dakit... Ez dakit igual sekula topatuko dozuna honeko unien, ez da? Da ziren da evoluzio konstante bat, aldaketan doi gentia, estilua, eta... Eneu esango ingoz topau dauenik soinuan nilek beria, nik uste aldatzen fango dela, sasoian arabera, urtetik urtera, eta... moldatu estango dela. Ezkontan badaz, beste rollo batutako abestixek bai. Nik bai konsideretan dut, bai emun dauela saltua, nik nire kasuen abotza idago kixonez hor bai igerten dut, zeozer igual... Evoluzio bat. Bai, evoluzio bat, zeozer egon kortu injotena, igual beste segurtasun batekin injotela lan, ez dakit, gauza asko izen dien nik nire kasuen personalki oso diferente sentiru ditzutenak diskontan, eta niretako hor bai dau, ez dakit, beste pixu bat. Baina soinu aldetik, eski nik uste horreko diskuak, eski izango da beste gauza bat, seguramente. Orduko, maigoraren maldartien isla, edo dana alakuen isla, ez da? Bai. Ederto, zazpi abesti, euneko euskaraz, eta kolaborazio batzu, bai, letretan, ez da? Bai. Zara. Izaro Bilbao desio bat abestixen parte hartu dau, izan da super erreixa gainera, osea, guztoko una abesti hori ja inglesez, eta, esaten ginen eske, diskozu euskera zinbiu, osea... Eta hola erabaki dozu, autokonstiente bat izen da. Bai, desde luego baiet, eta izarona super erreixa izen da, izaro superrona da, eta nik uste aurrean zien ingo bela berekin lan berak nahi baldin badau, desde luego. Eta gero han ezuazu, arrasatearra. Vale, zauten dugu. Ez dakit, oso prozesu diferentiek izen die, izarokin literal bidalizotzegun abestixa eta melodixa eta berak enkajauza hoen dana, eta nezu bazukin, geratu ginen, hitzegin gauen gauzak gehiago, ikusi gauen pixka zelan kuadra, unik beban aukonelako lan proposamen batzuk, eta, gero bai eruen dauela bere terrenora, eta
Eta nik uste honitzen dauen gauza badala, beste modu baten kantetan dozu gauzak, beste pertsona batek itzen dozunien letrak. Ados. Hirugarren diskoak baditxu ja, geltoki pare bat gutxienez bai, Atxabaltan eta Eskoitzan, ze moduz izen da, etxea herriarekin zuzenean partekatzearena. Ondo, ni bentzete, esango neko rekorrien gustora hasi duela. Atxabaltan ingauen urriak 10 Amabixen aurkezpena. Eta iraian 10 hori da? Hori da, iraien markatu ditu, Amabixen. Eta, bai, oso, giru oso politxea gonzan, gabez izen zan, ilunetan, esnaritxua ondo batxukun zauen dekurauta argixekin, eta oso txukun jarritxa, jentia betorri izan, inguruko jentia, eta, bai, nik uste gozatu gaben kontzertu bat izen zala. Bai, oso urduri egingo zen, eta leleoko kontzertu izeteko, beti gauzak, ez da zain rodaute. Baina oso berezia izen zan, jente pillo bat etorri zan guk horrekin flipauen gauen. Eta ez dakit, hasiera oso politxo, behintzat. Zuzenekuetan eta zube agenda bateratziena, esan dozu, Sara, sarela hemendik bizi. Zera baki hartu dozu, zuzenekuek danarakoe eta agendak albidetzen da beninen baiesku emutia danei, edo apuru bat ibilbidea apuru bat zain ju, ez dakit hilien maiztasun zehatz batekin lotu, zela, ze buru daukuz, asmo dauketzu. Bai, behitu hori da gauza bat asko pentsa duena disko hontan, eta, erungitxula, ez dakit, hausnarketak itxera, ez? Eta, bai izan ginen, ez dugu gure mutia aurrekoen bezain beste kontzertu, bukatu ginen oso nekatute, azkenien 40 piku kontzertu emun genitxun. Bai, eta, trai asko da, kontzertu gana gaina estibali da bide igualekin, batzuk oso ondo, beste batzuk lokatz asko, eta nekatu itzen dau. Bai. Orduan esan ginen, diskoa atara eta abendura arte, emongo ditugu 5 bat kontzertu, eta zentrauko gare gero 2026etan lotzen, eta bai nahi dugu pixkat, gauzak ondo zehaz, ondo elegiru. Aurrekoen baizaukon beste ansia moduko bat, eta binguen, diferente, beste temple batekin. Aldo zuen einez, aukeratzea, beti bez, lekuak, mojen komentu kolorate gisa, izan edo gaztetxe bat izan bixak, izan aldie interesgarrixak, baina oso ezberdinak diela, kontzertu motarrik, ez da? Gure oso ezuek aukeratzea alik eta gixen. Bai, baina... Eta bai kurriluti apur bat hori, bastenatu gehi desberdin horreik baiz, izelikenak barikutxa kulturmorako leku bat, ero gaztetxe bat, ero mojetako loreta gixen jotia, apur bat leku desberdinetan, egotia, ez estilo bateko lekuetan zentretia bakarrik. Bai, eta gero batzutan ezin dozula elegiru, ez? Gauza ez da bainerrez, eta gu gare talde bat autogestionaua, eta hor gabiz piko ipala, esaten dana. Orduen, zuk eukizeke objetiboa de nahi dut gauza hauek, eta guai dau, porque objetiboa marketan dozu, eta horrera soiez tope, baina dana ez da zure esku, askoz be zaila hoitxe jaku lekuetara eltzia. Orduen, sobre la marcha. Bai, ez gare triste jarriko, porque va superposito. Bai, izan otzegu gentia, hori, agendia zabalik dauela. Kontratazioa zabalik. Ederto, autogestionatu aipatu dozue, ez dozue oraingoz manager baten beharrik euki, ulertzen dut? Eske gare sei pertsona, taldien. Eta gare sei buru. Ardurak ondo banatuta... Importantia da. Ondo antolatuta, eixa aurrera erunlikela talde bat gugentzat ondo moldatzen gare, importantia ardurak ondo banazia, hori bai. Eta gainan ikuste guztau itxe jakula, ikasi dugu pilo bat, akigu azkenien igual management baten barruen zazenien zelan delegau itzen dozun, horra azkenien gertatzen dizen mugimendu asko nahetzan teretan, ez? Dardon guk badakigu zeintzuk diesen mugimendu danak kontzertua emun aurrekoak, kontzertua emun ostekuak, fakturak, altak, mierda guzti horreik dela mierda bat, ininbidienak. Baina, bai aurten, horre daukogu Andrea bai, dabiela guri laguntzen pixkat e-mailekin, eta, gure lagune da, ez da gure managerra, da gure booker laguntzaia. Hori izaten dut zau. Eta hor da bilbera espameatzen, lekutara idazten, eta hori bada, karga pixkatarintzeko aitzaki bat. Ados. Sonan, beti galdetzen dugun galdera bat ingo dutzuet, zein da Nil taldearen katxea?
Bagenek eguna galetu bizabela. Ikusitza basarretzu entzuna preparatu daukotze. Claro. Una peiozik esango zedunik. Bueno. Es que hastuen jatzen ez da bakiro gana. Baliabidien, lekuan baliabidien arabera kobretan duela. Eta, bueno, danetik hartu dugu. Bai, esan biogu, taldeko dirua guk ez dugu erabiltzen gure soldatetarako, bai, erabiltzen dugu lehengo daukogun zulua kubriruteko, eta gero ja, datorren guan aurrezteko, orduen ba. Lekuan arabera moldatzea ikusten dugu. Importantiena ez da berdin udaletxe batentzako eszenatoki baten, ero gaztetxe baten ero orduen bakotxan baliabideen arabera moldatzea ikusten dugunena. Ederto, ondo erantzun da. Beste galderatxo bat, hau meloitxo babe izen leike. Spotify, musikariak palestinarekin, irakurri dut, zuen Spotify etxea diskoa hain justu ez tala bertan entzun gai egongo, eta beste plataforma batutan zabalduko zuela, asmoa daukotzu edana Spotifytik kentzeko. Beitu, tema delikaua da. Tema delikaua da. Beinke. Hartu gauen erabakisa astebete lehen hau, kendu gauen diskua. Justo kaleratu bier gauen, eta hasi izan beha japurrate eslanda, asuntuanak urteten, mierda. Kadan urteten, esan, ostia, zein bio, ongo izan apura batzen, eta erabakitzen, eta bai. Bai, eta nik uste ondoin joela, gero egize da, Tidal bebai, dala berdina, Apple Music bebai, eta hor nik uste dala gauza bat danoi kezkatzen guzkuna, ez dakiguna oso ondo zela jokatu, baina guk oso garbioki gauen hasiera batetik ez ginula nahi Spotify-ei diru gehiago emun. Ez dakiguna da aurrerantzien zelan gestionauko guen hau. Oingo sola daukou, eta, bueno, beste mila kontu daukou buruen orduen. Baina uste dozue, benetan, gaur egun, musika salian dako, ez dakit plataforma bakarra ez da, baina plataforma nagusia bai, entzulian dako, gaur egun streamingetik, nilek edo beste dozen taldek kaleratzen dauen diskuan plataforma kanalan bakarra, isa, Spotify da. Uste dozu entzuliak urtengo diela bebai? Nik uste ezetz. Nik, ontxe bertan, sinceramente, ez dakitzuk ze uste dozun peio, baina nik uste dut ezetz, eta importantiena da la gentiak bere kuota kantzeletia, eta gero be, artista ondisek jarraitzaile asko daukienak, esatia, ez entzun hemen musikia, pirau hemendik, eta batez be, ondisek, ze gu, gare txikinek daukogu, ez dakit jontxe bertan Spotify izen bat entzunaldi daukogu. Ziko bosteun? Bai, importantiak guztan dugu, alde batetik bai, entzuliek be hartzia hori aktiboak izatea burruka hontan eta eurak be Spotify txik urtetia eta horiana, baina ez talde hori benetan eragina hundisa dukien talde horreik, azkenen guk kentzen duen nilek eta inoraz tentere, ezabatzuk ez jente gizien ez tentero bingo. Spotify txik endu duela. Spotifyko CEO edo ardura duna, Taylor Swift kentze jaten bada, ordua igual konturatuko dala, ez? Baina beste eta hundisak esan gure eta Euskal Herri maian, eragina dukon beste hainbat taldek hasi eskero bai ontara batzen, eta gogorra dala, eulortzen duela, baietz Spotify txik entzia, musikatik bizitzen hasten da bien jentea eskontzat puta handi bat izeleikela eta zera pausu bat, baina joder, eske... Baina ez erraz egitea bez aukera bat, ez da? Ez, nire ustez ez. Eta gero ez dakitzula oso ondonek ze magnitude hartu bidauen, baina eske grazioso da, Spotify seguramente igerriko zauen jente asko pirau indala, ze oindala gutxi de repente hasi da detaile berrixak gehitzen plataformara, ez? Que si oine pompita bat, erutentzuna ez dakiz zer zuk Spotify existeko, como berrikuntza batzuk gehitu ditu, ondikon jentia ebatzekoa. Bai. Eta eske nire ustez jentia ez da joen bihar. Da super tristia esatia, gaina Bai, harrigarrixa izango litzake, benetako entzule kolektibo potente batek, beste alde bateko autu hartzea, zeba bitzemen ez? Beste alternatiba batzu biatzen, Bandcamp dala, Tidal dala, inor gutxik aipatzen dau diskoak erostea aukera badala. Ze, izen hori erosotasunaren aroan bizi gare, eta atzera itxi alde horretatik ez dakit preste gongoaren entzule moruen. Eta nik uste, askotan musikarixek izango dela galtzen urtengo dienak. Hau da, a priori dagoten iritzia. Guk igarri dugu, mertxana jarri dugu kontzertutan eta jentia oso tope gondala gurekin. Eta hori bai da eskertzekoa. Biniluak behingo, eta biniluak ointxe, ingo ez, heldu inbidieia azte honetan. Ados. Eta horrekin egon da kriston goraka da, bai, orden
Guk tope kontzertutan beti izaten dugu, erosi mertxana, erosi vinilua, hori da guretzako bai beste... Laguntzeko oso moduan bat. Ados. Bueno, nilekin hasi dugu bigarren denboraldixa, placer bat izan da guretzako, eta ontxe, zuzeneko abestixekin ustiko zaituztegu. Eskerrik asko, Peio, eskerrik asko, Sara. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Asimilazio koma konstantean biziara ez urtera bizko izateaz aztu gara apurtu dira lemak galdu ditu penak eta bakarrik zaudela diozu askatu gaituenak salbatu gaituenak eta beraz dantzatu ditzagun gaurko penak Bilduraren bila gaudela dena kanpo aldea hau da nirea, hau da